Ikasturte berri honetan, 0 eta 5 urte bitarteko hor bat baduzu, batu zaitez Amurrioko guraso lekura. Helmuga zehatz bat du egitasmoak, zure haurra ahalik eta euskal hiztun osatuena izatea. Horretarako, familiaren, eskolaren eta herriaren gogoak eta baliabideak konektatzen ditu 3 proiekturen bidez. Guraso euskaltegia, guraso lagun programa eta guraso lagun agenda. Normalean klase normala da, baina egia esan asko hitz egiten dugu. Naiz eta gure helburua euskara ikastea da, nahi dugu ere hitz egitea, trebetasuna hartu nahi dugu edo horrelako gauzak, gure seme-alabak alabekin hitz egiteko. Askotan irakasleak ekartzen ditu gauzak egiteko ariketak, eta egiten dugu bat edo bi ariketak, eta gero hasten dugu hitz egiten, ikusi duzu ez daki zer telebistan edo, eta hasten gara hitz egiten, eta horrela egiten dugu klaseak, oso ondo daude. Berbalaguna bada, aukera ematen duen egitasmo bat, beste esparru batean aukera ez duen, euskaraz hitz egiteko aukera ez duen jendeak aurki dezan, bere aisialdian, izan mendira irtera egitera doazela edo izan kafetxo bat hartu tabernan edo danadalako ekintza egiten, euskaraz aritzeko eta bere euskara indartzeko edo ez ahazteko edo praktikan jartzeko. Niri batez ere, ekarri didan onura, jakitea norbaitentzako laguntza izan daitekeela, eta aurpegi berriak ezagutzeko aukera ere bai. Esan behar dut, oso gomendagarriak direla eskaintzen dituzten tailerrak, oso anitzak direla eta beharrezkoak. Egin ditugu pizza tailerrak, zinema, itzuen munduan ere murgildu gara, oso polita bere bizitza pizka bat ulertzeko eta sentitzeko. Musika, dantza eta antzerkia batzen duen tailer bat ere, oso polita. Alde batetik euskaraz harremantzeko leku aproposa da, eta momentu sortzen den harremana oso berezia da. Ze hor biltzen gara jende guztia, euskaldun familiak, euskara dakigunok baina asko erabiltzen ez dugun familiak, eta baita erdaldunak, erdaldun hutsak eta berdin dio hori. Zeren zain zaude, batu zaitez guraso lekura, batu euskaraz.